Bai, arratsaldeon, erderaz erenduan moduan, uste genuen partidua gaur lasasarren ikusi dugu, ez? Espero genuen partidua, uste genuen horrela joango zela partidua, ez da? Eta Real Union inkomodo maldima da, eta Barakaldo komodo maldima da, ba, gauza desberdinagatik izan da, ez da? Ba, agian nik ez dio dalako taldeari beharra deinoko soluziorik eman, agian Barakaldo komodo sentitu delako, baina alata guztien ikuste dut, estrategia jokaldiak etorri diren arte, nahiz eta bueno, inkomodidea kontutan hartuta edo hartuta, aukeren tema ba, berdintzu zegoela, da? Gu bideo, bi aukera izan ditugu, beraiek ere bai, beraiek sartu dute, eta bigarren gozatian, zela jardik falta batetik gola sartu ondoren, ba, bueno, hor partidua ja pizkaz puzkatu da. Baina meritu ikaragarria itzala eman nahi diot, erderaz dut esan, iruta gutz uste du, iruro eta sortzigarren minutuan gindua zela, eta hortik aurrera taldeak eman duen erantzuna zelaian, nik uste dut aipatzeko modukoa dela, ezta. Nik uste dut 68-68garren minutuan gauza asko egin daitezke gaizki, orduan arazoi asko daude gaizki egoteko, eta uste dut hortik aurrera gauza gehiago egin ditugula ondo gaizki baino, ezta. Bueno, zorionak eman zentzu horretan 65garren minututik aurrera taldeak egin duen lanari, eta bueno, autokritika egin beharko dut, ba taldeari soluzioak eman nahian.